Patriarkatua epaile jaiotzetik gu ebazten, eta bortizkeria etengabe da gertatzen. Horrela hasten da Las Tesis izeneko emakume antzerki talde batek 2019 urtean eginiko ereserki feminista. Bortxatzaile bat zure bidean, mundu guztira zabaldu zen. Bidea zari garela ez da erraza izan onaino eta oraindik ere lana geratzen zaigo aurretik. Patriarkatua emakumeok betidanik pairatzen dugun diktadura isila. Gizonen nagusitasunak, emakume eta gizonen arteko desberdintasuna handitzen duenak, gure bizitzaren arlo guztietan du eragina. Familian, lagun artean eta lan munduan zer esanik ez. Euskaldunon artean ere txakurrak oinutsik. Geure burua herri iraultzailetzat jotzen badugu ere, ez da erraza izaten ari txikitatik ikasitako eta are gehiago gure DNA-an txertatutako joerak aldatzea. Kolpez kolpe bezalako saio iraultzaile baten astapenak ere ez ziren errazak izan. Gaur, hemen, zuokin guztiokin, saio feminista baten jaiotza. Mutilak, saio berri bat inbar daula, eta ez ezi emakumeak islatu berdia eta hostitxo egin, Emakumea eta feminismoaz, onaino. Arrazoi. Arrazoi zu? Arrazoi, feminazi bigote duen horiek ze pentsatzen dute? Mundua beha gidatuko dutela edo ze? Dijo aztela depilatzea lehen da izin. Ta ze izango da hurrengoa? Marika telebista! Zoritxarrez feminismoa modan dago, behar bada gehitu beharko geruke emakumeren bat hola gure saioan. Itxura gordetzeko besteik ez bada. Leito, horrengo saioa itxen, Nahiko mela poia itxura. Oideket. Horrengo saioa elkarte batean itia proposatzea zuet. Elkartean Bazkaia preparatzen dugu, han ikusten zaigutola, eta jo denak elkarrekin futbol partido ikustea. Hori da, bai jauna. Ikus dezatela nola bizigean gizon euskalduna. Hoxe. Oso ondo, primeran orduan, lehen da bizi soziedadean eta gero futbol partidara. Bueno, eta zertaz itzengo genuke saioan, zertaz itzein behar da. Nola zertaz itzengo du, gure kontutaz itzengo du. Gizonen kontutaz, Gizon kontutaz. Lehenengo pelotetaz, alegia kiroletaz. Pilotaz. Edo izan arrapaltakoaz, Bai, baina izan klase guztitaz. Edo lanaz, ez duten feminista nazkagarriek esaten haiek ere lana nahi dutela berdintasunean. Horretaz itzingo dugu, herri ozeinek altxatzen duen ikusia, illa. Orduan kontua da etzaigula konbeni, elkarteko garbitzailea agertzea. Itxura kontua besteik ezpada, Zertik ezpa, ez aldo lana eta lana, pues etorri eta hil lana. Norra gure goitza sartzen zaitzen nahi. Patriarkatuaren izenean galdi! Esan dizuet igual ideia hona zela emakumeak sartzea gure saioan, Ez da? Kriston idea zan, Ez da eztabaidatzeko gunea, bizinikatan nahi badugu. Azken horiko ja! Bueno, nahikoa. Zenekagarrian Hankatartea izerditan daukat. Petxolo guapora. A ver, bada bigotea. Au! Ostra, Pablo Iglesiasena deserosoa? Bueno, oain ja hile motxakin. Bueno, berezkoa du. Berezkoa. Oain uniz, oain Frida Kahlo baten. Zera beste hori nola, personaia bezea mitologikoa. Tartalo. Bai, arre begi bakarrazun, ez bekain bakarra. Bekain bakarra egin Bueno, ze, fundamento pixkat ingo dugu? Itzingo dugu gurea. Soziedadia baino fundamento gehiago aldeua, Zaila. Etzen gaizki etorriko, kasuela bat oantxe. Eutxi horrei, bagatu zela, eutxi horrei. Nire pilotu nahi. Hola gatu naroa. Listo?
Eta zer esan Alole Gorburen diskurso hau eta gero? Ez gustatzen bere kareta purua pipatzen agertzen delako, baina berreskuratzeko modukoa izan da gaurko hitzartzea. Eta jarraituko dugu beraz pixka bat ere serkiei helduz, izan ere, egia da gaiz serioak mahai gainean badaudela, baina seriotasuna dutenak, baina ospakizunetik zertxo bait ere bai, Euskararen eguna eta Nafarroaren egunaren atarian gaudela. Eta nork ez du Nafar izan nahi, izaten duten supertzubia tarteko, Jadanik 6 jaiote duzu, jaiegun Espainiarra, ez 8, Ama Birjinarena, hori Espainiarra da? Ez, hori katoliko apostolikoa da. Bueno, tira, txisto txarrabek alde batera utzita, zer da hau? Euskararen egunaren arira, Iruña dantza taldeak koreografia ere egin digula, Oskorriren kantarekin etzen duten nahikoa? Orain, koreografia ere bai. Esango duzu ez ederra drona, danborila ezain beste. Ai, baina gaur zertara etorri oten naiz ni, txistua, Euskal Herria, Euskararen eguna, Albert Pla eta Espiza elkarrekin lotzera, zer iruditzen zaizue? Bagoaz, horretara, aurrera mesedez, Oskorri Euskararen eguna, Gora Euskadi Redios, Albert Pla aurrera mesedez. Zer Euskal Lizake bere hizkuntza ere hartzen duena. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Sí, señor. Eskerrik asko, Albert Pla. Akaso batzuk ez dut ezagutzen? Kotilatu pixka bat. Badakit nola etorreko zaizuen burura. Airbag pelikula ikusi altzen duten. Redios! Eta ze esan nahi nuen honekin, Mirenek nire atala ez baitu errespetatuko, baina helduko diot, azkenean Espizari buruz hizketan jarriko dut bestela, ikusiko duzue, hori bai zigorra. Albert Pla eta ezkontza momentu benetan eskatologiko hori, nola jartzen zaigun zeruari gora begira, akaso irina izan daiteken hautsa gainean etorrita. Hautsa ez dakigu, benetazkoa den ala ez, edota paretatik raskatutako pintura pixka bat, baina izue. Txil mafiakoek inor ez dute uzten bere tokian. Hori alaxe da, eta zer esan dizuet, Euskara, Albert Pla, Espita, gauza gehiago, baina entzun dezagun pixka bat zeren esango didazue bukaeran, pegadizua bada, entzun. Anoche borracho te falté y hoy vengo a decirte que lo siento porque soy navarro como tú y nos conocemos del torreo.
Ai, que no sé que me pas, ni nafarra nahi zu bezalaxe, eta, pegatzen dula, Ziur, etxean, bueno, ez dakit, igual ez, baina edo, igual, bai. Kontua da, letra hauei heldu nahi izan diegula Euskaran, Nafarraren eguna, eta zaka, han azaltzen zaizkigu txil mafiakoak kontu honekin. Beraz, alaxe helduko diote, zenbaitzuk behintzat hiriburu zaharrean. Esaten du abestiak ez dakit zer pasatzen zaidan, baina noiz ez dakizu zer pasatzen zaidan. Gehiagitze egiten ote dute zenbaitzuk gauez, hautsu batzuk hartu eta gero? Gora la chill mafia, le follen al nuevo punk. Gora la joyería, le follen a tu crew. Gora la golfería, le follen a las tour. Cuando haga pasta de una gira por Cancún. Ikusi duzu, dirua egiten dugunean Cancunetik bira bat egingo dute eta izorra dadila lastur. Ezagutzen duzu? Zenbat eta zenbat, kontzertu handi hauek, belodromoan, orain bat eta beste, garai bateko taldeak eta atzean zen presa ote dauden, ez dakit ikusi zen duten Sutagarren txio bat, orain aste batzuk tira, enez honetan asko lurperatuko gai hauek konplexuak izaten direlako. Baina ikusten da hemen mezutxoak badatoz, lasturri aipamena, Nafarra naiz ni, baina benetako nafarrak ditut ni gogoko, hijito baldin batzera etzea oso interesantea eta. Te odio cuando eres mala, si me quieres te amo. Como esos jurrus amando a Euskadi pero odiando a los gitanos. Eta zer gehiago? Txistu jode duzu te baina maite zaituzte oraindik. Gutase moiekin dizkia eta oraindik ez hasi. Te echaron de la pared por chapas y por imbécil. Deja de ver la puta chapa o aprende a meterte speed. Utzi ozu ondokari txapa emateari eta ikasi espida jator konsumitzen. Me silbaron y escupí, el amor es así. Te conozco bacalao, aunque vengas al pilpil. Que hago apología, vas diciendo por ahí. Sigo haciendo caso a tu amor. No te me atxikopales esaten diate eman. Momentu baten esaten, eta ezakitzen, el atxeden aldi. Los demasiados enemigos, primo, como huevos. Sin tener razón ninguna, con todo y todo el mundo me meto. No sé qué me pasa, pero cuando bebo, sin tener razón ninguna, con todo y todo el mundo me meto. No sé qué me pasa. Bueno, ez dakigu ze pasatzen zen txin mafiakoei, baina hemen apologia zenbaitzu ere egiten dituzte, baina egia da, azpi-azpian arakatu egin behar da, hori ere bai. Baina arakatu ezkero, bautela hemen mezu parea, batetik musika industriako enpresei zuzenduta, eta bestetik destroyer jarrera hori, ezta? Guk geure bide egingo dugu, arau guztiak hausita, eta datozela zenbaitzuk beraien moralarekin, baina hori bai, zuria, jatorra eta euskalduna izan da, ezta? Bueno, akaso gaurko saioa hitz aipatu dugunean ere, halako mezu zera transgresoreak ere bazeto zen, eta ikusten da, belaunaldi berriak ere, zer esan ere badutela, gero ulertu, ala ez, hori bakoitzaren kontua izango da. Rebelde dando un paso al frente, tomando escenario, no vamos a parar y en la pista nos vas a encontrar. Yo decido que canto y que bailo, ni mami, ni chati, ni linda, ni guapa, no me llamo nena, tus letras de mierda no nos representan y a ver si te enteras. Tú no eres mi papi, tú no eres mi papi, tú no eres mi papi. Mujeres rebeldes dando un paso al frente, tú no eres mi papi. Tú no eres mi papi, papi chulo, bai, hori denentzako balio du, baino batzuntzat, berezik.
Bai, baina badakizu iturgaitzen azkena, A los dirigentes socialistas, a Juan Espadas y a compañía, yo les digo una cosa. Sois rehenes de las políticas. 1, 2, 3, avanza, left, right, left, avanza, 1, 2, step, avanza. All you wanna do is just Bai, baina guk ere memoria selektiboa daukagu, eta aurrera atz eta guzti. Que yo pensé que eran, se dijo, jotas, ¿no? ¿Cuántas jóticas has cantado estas fiestas? Pues muy pocas, pero hoy alguna cantaré. Muy subidas de tono. Bueno, muy subidas. Gracias por la lucha en este reino que has hecho, haces y vas a hacer siempre. Esté donde esté. Triquitrisas son algo parecido en vizcaíno. Gorrita Nuria, Canacha Sara su euria. Sí. Y Carlos toca el acordeón, canta triquitrisas, habla muy bien vascuence. Porque antes a esto se le llamaba falange, pegando inconscientemente en los botones del escaño del Jaime Mayor Oreja. Completamente bilingüe. Decir una cosa, han sido unas notas nada más, pero me he emocionado, porque hemos sentido al pueblo vasco. Muy nervioso tocando Baina memoria historikoaz benetan hasita. Nola jarri diren batzuk, txanketaren ontzitik ez gaituzte mugituko. Implementar cada vez más y como arma arrojadiza el euskera, de manera que unas personas tengan más y más derechos a acceder a la función pública que otras y volver a dividir también. Baina eska, ya lo creo. Nos dividen. Me preocupa esto muchísimo. Euskarafobia, nikurrinfobia, una grande y libre ez danez herrizifobia. Quienes quieren resetear cerebros adoctrinando a través de la televisión para construir nacionalismo. 36an zuek hemendik etzebiltzaten, ezta? Quienes utilizan la lengua para dividir a los navarros como un elemento de construcción nacional y no un elemento cultural o de comunicación. Esos son los que quieren ver la ETV. Ai, ama, ez dakit, hogei ene honek baten bat ez ustekoan harrapatu du, badakizue, fatxado, barkatu, kasado, bapatian ez dakizen mezeta, joan dala, miren legorburu, Gabon, hortzen metzan japarrez. Miren. De repente, meza, Franco, pum, pam, pum, miren. Ni ia, nasi nintzen, baina egun horretan ez zitzen tokatzen mezeta joatia. Ez zitzen tokatzen da esan zen, bueno, ez nahiz jongo. Beldurgarri, gainera saiatzen dira, hau esaten, ez. Baina egia da, ez? Ez dakit, Nola okurritu zitzaion joatea, nola ez zioten bere aholkulariak esan etzalako menik joatea, oso torpea da ematen ari dian irudia orokorrean, ez? Torpea edo ez dakit ja nahi egiten duten, baino beraien hildo ofizialetik esan dute, guk ez genekien, ez geneukan idearik ere, eta gu zer datuak eskatu dizkegu zeini, etxenik eri. Había 10 misas por Franco en toda España y hay 23.000 iglesias. La probabilidad de ir a una en la cual hubiera una misa por Franco es del 0,05%. 0,05, horre esaten dutenean errenta aitorpenan da 0, ez dakizen bat elizai ematekoa, ui baino gutxillo. Eta? Loteria tokatzeko baino gutxillo. Baina lasai, gainera sare sozialetan eta ikusi dugu, kasado hor gazteren batekin, argazki ateratzen da, Franco, da, irudiak ere gainera, ez zala gehiagin nabari, ez da? Benetan Frankoren aldeko meza bazala, ez da? Hola, aglutxokin da. Baina ez zan gehiagin nabari, ez da? Miren? Beha etzan konturatu, beste gauza batzutan pentsatzen egon gozan, badakizu, estatuaren arazo sakonetan pentsatzen egon gozan. Bai, sakonan ultraeskuina aldera, meza. Victoriosa. Hau betidanik mezetan hau monagilok abesten duena, edozein mezetan, de toda la vida, ya lo creo, hau baidala, ya lo creo. Miren? Ez dakit ez ditokatu. Alata guztiz ere larria bada,
sartu izana, larria bada gero disimulatzen horrelako saiakera itxusiak eta narratxak egin izana, baina oraindik larriagoa da, hil eta handikan 56 urtetara oraindik ere mesak egitea, diktadore baten alde, eta hori legala izatea, Bueno, orduan gauza asko dira larriak. Europako beste herrialde batzutan hau pentsa ezina litzake hau baimendua egotea, baina gero, bueno, Espainia ez da eskoria lan bakarrik ematen, Iruñan ere oraindik egiten dira Francoren aldeko meza egiten da. Orduan, bueno, asko dugu, batzuek esaten dutenean biktimak mintzea delitua dela, bueno, jakin dezaten, bada espada konturatu ez balira ere, biktima asko mintzen dituztela horrelako ekitaldiekin. Hori da, asko, memoria historikoa zari galera, beti ere batzuk mintzen dira, beste batzuk dirudinez ez. Eta aktualitateari berriz ere eutsiko diogu tarte bat, badakizue Madrid alden eta mobilizazioak izan dira Mozalegaren aurkakoak, eta bertan ze, pin pan pum pan, antxe ibildi dira neofasistak, poliziak ere, eta JFO alde banata eta bestera banatzen. Hemen betiko zalantzak, ez da, nola defendatuko ditu poliziak, hauek poliziak badira besteak beste hor oldartzen ari zatzaizkienak aurrean, ez da, kuadrilla? Beti bezala. Etxigarria da, ez? Segun hori harrapatzen zaitun, ez bueno. Ez gehiago ikusiko, azkenean ez, nire animo eta indar guztiarekin bukatuko dute. Baina inoiz ez digute sorpresarik ematen, inoiz ez dugu esaten, ez nuen espero, beti espero zenuna gertatzen da. Oso aurre ikusgarriak dira, eta hori segurazki abantaila bada, beste ontzat, nola bait, ez dakit nola. Hola ikusi ezkeo. Baina abantaila bat izan behar da, aurre ikusgarria, aurrean daukazun etxaila edo ererioa, aurre ikusgarria denean, errazagoa aurre egitea, baina, klaro. Tokatzen zaizunean, tokatu egiten zaizu. Baina zenbatetan esan dugu gainera, ez da, orain dela, nahiko gutxi arte fascistak, neofascistak, neo baino ni fascistak esango nioke, ez dakit berriak ez dira, hortzeudenak dira, baina ze arrokeriz, ez da, ze bat ere lotxi gabe arrotasunez, dijoazte orain egoera hauek beraiek bertan bilatzera, ez da? Ikusten dute, badokatela babes bat, ez? Bestela, ez niezko izango litzateke babesa, eta gero gainera, publizitatea ere, medioek emango dietela publizitatea, oso lasai bizi dira, eta orain arte gordeta egon direnak, edo izkutuan, edo zelatan egon direnak, orain ateratzen ari dira kalera, freskotasun osoz. Askatasunaren izenean gainera. Baina argi dago zergatik, ez? Azkenean fasismoa instituzioetan dago. Espainian eta Kongresuan Vox dagoen bitartean, egongo dira hainbat jarrera zilegi izango direnak kalean eta nolabait indartuko dutenak hori guztia. Jakina, baina eramaten badute neska hori ez, fascista hori eramatzutena elkarrezketa bat egitera Lor Bilgerora edo nola? Bai, neska gazte bera. Neska gazte, zen nahi dezu, orduan islatzen ari zara edo botatzen ari zara mezu, botatzen ari zara mezu, hori normala da. Ere, egun hauetan ere Almudena Grandes zendu zela eta kale bati bere izena jartzea proposatu dute eta bertan Madriden, Alderdi Popularrak, Ciudadanos eta Voxek bateratuz, esan dut. Francoren inguruan bai, baina hauek. Baina, miren esaten zuen bezala, hori kontrakoa harrigarria izango. Harrigarria den bezala justo Almudena Grandesen alaba falangista izatea eta hitzaldiak ematea falangea goraipatuz. Hori da. Baziren marrazki dizuen horiek labia, baina España es así, llena de luz, llena de color. Okerrena da, lehenengo mundu osoa dela horrela, ez da Espainiaren arazoa bakarrik, ez? Ikusten dugu Poloniako mugetan eta gertatzen ari diren izugarrikeriak, jendea hotzez, umeak hotzez hiltzen eta gureak ez direnez, ez izkigu bate inporta, ez? Orduan, ez da Espainian gertatzen dena bakarrik tamalez. Baina ez da zu behar, Espainia gertu dugula eta Ebro zera horretan. Baina gauza baten arratzuzio ematizut, Espainian bakarrik ez dira gertatzen, izan ere urriak baten, Bartzelonan erreferendun egunean, Katalunian ere gertatu zen. ¡Mira para allá! ¡Por favor! ¡Por favor! ¡Vamos! ¡Por favor!
dimbi-damba, dimbi-damba. Eta gusto eta dimbi-damba gehiago. Ez da, gaina ez, dimbi-damba eta gora beraz. Bai, ez, itokin bat daukagu eta gora behiratzen. Hola, ze izango dugu itokinik hemen. Donostiako sustapena entzun. Iragarki laburrau pasata. Bai, irudi hauek ez dira berriak, baina egin zarrak ere ez. Eta hau ehunka kamera, dozenaka kameraren aurrean gertatzen baldin bada, pentsa komisaldegira gerturatu behar duen horrek, ezta? Munduan badira, film ezagunak, Txilen zer pasa zen, lehen Pablo Iglesiasek Kanboiara aipatu du, baina egia da, Espainia bezalaxe beste hainbat tokitan muturreko berak eta fasismoaren gorakada nabarmena dela, baina Espainia bada adibide ustez Europar bat tradizio zahar, erregimen zahar hori ez duena ukitu ere egin, ezta? Gerora izan daitezke aro ezberdinak eta egia da segurtasun gabeziak eta baldintzen okertzeak beti ekar dezakela ez, ondokoaren eskubideak zapantuta egoteak bosta jola izateak, baina egia da irudi hauek zertako ekarri ditugu, besteak beste ikerketa batzuk ere egiten direlako zorionez, beti badago B alde bat, eta polizien ikerketa horiek identifikazioak ere gertatzen dira. Orduan, pentsatzen dut, mordaza legearen aldaketa edo arintze batek segituan eragiten duela polizia estrukturetan halako ezin egon bat, oso ohituta daudelako, ustez, plaka bat izateagatik edo goragoko batek egin beharrez dena egiteko aginduta ere, impunitatez aritzen, ezta? Horrek azkenan dakarren eztabaida, azkenan muinen badago, ez? Saltza hori, eta ikustek, zer gertatuko den, ze behintzat ikusten da herritar asko etxean geratzeko ez daudela prest. Ez gaudena prest da, argi eta garbi esango dugu, ez gaituztela isilduko, ezta? Mujeres rebeldes dando un paso al frente, tomando escenario, no vamos a parar y en la pista nos vas a encontrar. Yo decido que canto y que bailo, ni mami, ni chati, ni linda, ni guapa, no me llamo nena, tus letras de mierda no nos representan y a ver si te enteras. Tú no eres mi papi.